Gaur epaituak izango dian pertsona guztiek. Epaiketa hau astakeria da, astakeria antidemokratikoa. Pertsona hauek politikan parte hartzea nahi izan dutelako epaituak izango dira. Hain zuzen, bere eskubide zibil eta politikoak erabiltzea. Hau onartezina da. Politiko hauek, audientzia nazionala bera eta babesten dituzten eszepzioko legeak soberan daude. Desagertu bako lirako. Antidemokratikoak izateaz gain, opoak baino ez dira, gero egungo bake eta normakuntza prozesu. Aralar, en primer lugar, tamik ere...